Bueno, a ver, gaur praktikan egongo zarete fitxak egiten eta bideo bat sortzen. Orduan, pizka bat kontrolaturik baldin bagaude, arazo baldin badituzue, ez izan problemarik, konektatzeko mikrofonoa eta galdetzeko, bale? Zuzen, zalantzaren bat edo baldin baduzue, edo trabatzen, basaret edo galderaren bat. Egiten badugu pizka bat hori ordenaturik edo, ez da hainbeste arazorik egongo, bale? Orduan ez izan problemarik. Egin galdera eta parte hartu, bale? Venga, jongo gara azten, hasiko naiz partekatzen pantalla, ez azteko gero, bale? Eta, bueno, Vale, venga. Banagoia partekatzen, eta orduan, bueno, komentatu dizu dana, bale? Gaur egingo duzue praktika, prest baldin badaukazue fitxa hori, PDF hori, egiteko fitxa bat LiveWorksiten, bueno, erabiliko duzue. Bestela nik ditut batzuk hor, zue deskargatzeko erabiltzeko. Eta gero, puzzle bideorekin berdin. Baldin ez badaukazue bat prest, orain egiten dugun bitartean, bilatu YouTubeen bideo bat, berdin da zein den, praktika egiteko berdin da. Baina bai, ez duzea, 2 minutu, 3 minutu, 2 minutukoa edo. Gero, praktika egiten baduzue ikasle moduan, ikasleak ikusi behar du bideo osoa, eta orduan itxaron behar dugu amaitu arte, eta luzea baldin bada, luzetuko gara pilo bat. Vale? Bueno, hemen, zuekin partekatutako karpetetan, badaukazue bi karpeta berri. LiveWorksit, eta hor daude barruan, orain ikusiko dugun aurkezpena, fitxak egiteko. Horriak deskargatzeko nahi baduzu, hor daude horri batzuk, deskargatu aldituzue. Orain erabiltzeko bat baldin ez badaukazue, bada adibidez, arrastratzeko ariketa egiteko, beste bat idazteko, beste bat geziekin lotzeko, eta beste bat barbantxo eta zaguzar hauek dira aukeratzeko bat lau aukerain artean, bale? Orduan badituzue mota desberdin nahiatako ariketako jaitzi alduzue eta gero erabili ariketa egiteko. Eta hemen badaude bi bideo, LiveWorksiten egin aldira baita ere taldeak, gela bat sortu eta hor kudeatu bertan, gela horretan zure ikasleak, baina normalean, eta Classroomen integratzen denek, egingo dugun izango da, zuzen bidali egiten ditugun fitxak edo lanak Classroomera. Eta orduan behar bada ez dugu erabiliko gelarena. Bikoiztuta izatea gelak, eta gero puzzle egiten badugu beste bat, baita egin alda, zolatzen gara, bale? Orduan biak integratzen dira Classroomekin, puzzle eta LiveWorksit, orduan ez dago arazorik. Egiten dugun guztia, bidaliko dugula. Baina baten batek jakin nahi badu nola egiten diren gelak eta nola egiten diren ikasleak, hor daukazu bideo, bale? Gu zentratuko gara gaur, justu materia sortzean, nola egin fitxak eta nola eraman gero Classroomera. Hemen badaukazu aurkezpena, hemen daukadan aurkezpena, eta hortik hasiko gara pizka bat ikusten gero zer egin hori, LiveWorksiten, bale? Izan alduzu beti aurrean baitaren, ikusteko nola egiten den ariketa bakoitza. LiveWorksit nahiko erreza da, eta azken finean, nik baldin badaukat fitxa bat, adibidez fitxa hau, nik markatu behar ditut egiteko fitxa. Fitxa egiteko, bakarrik markatu behar ditut, aktiboak, bilatuko dut beste bat, behar bada usten duena ikustea nola egin zen, batzuetan agertzen da, nola egin zen fitxa hau? Horrein hartuko, baina azken finean egin behar duguna da, aktiboak diren irudiak, testak edo objetuak, markatu lauki bat egiten gainean. Eta segun zer jartzen dugun lauki horren barruan, zer idazten dugun, egingo dugu mota bateko lana edo beste mota bateko lana, bale? Oso simplea, importante da, jakin zer idatzi behar dugun, hau ere, zer idatzi behar dugun lauki horietan, egiten ditugun laukietan, gero hasiko nahi bat egiten eta ikusiko duzu ez. Bale? Orduan, egingo dugu aurkezpena,
eta ikusiko dugu zer idatzi, bale? Egin nahi badugu, utxuniak betetzeko fitxa bat, egin behar duguna da bakarri, hori, aktiboak diren lekuetan, hori da, hemen idatzi behar du ikasleak, hori joango gara laukiak egiten, eta jarriko dugu zer idatzi behar duen umea ikasleak, jazta. Ikasleak idatzi behar duena, guk ere idatziko dugu, beste ez, bale? Venga, aukera anitzeko galderak. Baldin badaukago galdera bat eta lau aukera erantzunetan, bakarrik egingo ditugu laukiak hor bertan, eta jarriko dugu select bi.no edo select bi.yes jartzeko zein dagoen txarto eta zein dagoen ondo. Besterik ez, bale? Venga, aurrengoa, geziekin lotu. Geziekin lotzeko, baldin badaukagu bi zutabe, bat ezkerrean eta beste bat eskuinean adibidez, bakarrik egin behar dugu laukitzoa bietan, bikote bakoitzean, eta bikote bakoitzean jarri gauza bera. Join bi.bat, join bi.bat. Horrengo bikotean, join bi.bi, eta beste aldean, join bi.bi. Vale? Eta berdin, besteekin. 3, 4, 5 bikote guztiak egin arte. Arrastatu eta askatu. Honetan, arrastatu eta askatu ingeles eta drag and drop. Drag and drop, vale? Orduan, hori da egingo duguna. Drag bi.bat arrastatuko dugun irudian edo testuan, eta drop bi.bat jasoko duen irudian edo testuan. Bestea jasoko duen laukian. Drag bat, drag, drop bat. Eta horrela, bikote guztiekin berdin, bale? Venga, kuadro zabalgarria. Hemen agertuko dena izango da laukitxo bat, eta lauki horreta sakatzean zabalduko da beste bat, aukera desberdinekin, bale? Orduan, aukera horietan, idatziko duguna, zabaltzeko eta aukera ikusteko, egingo duguna izango da idaztea txuz, bi., eta gero nahi ditugun erantzunak, jarri nahi ditugun erantzunak, bale? Suposatu, bi gehi bi, berdin. Orduan jarriko dugu txuz, bi., 4/6/5/7 nahi ditugun aukerak. Eta hori bai, ondo dagoenaren aurrean asterizko bat, bale? Banago zer? Partekatzen ari nahi. Non duzu ikusten, besteok ere ez, a ber. Bai, suposatzen dut bai, partekatzen ari naiz eta a ber, non dagoen konferentzia, hemen. Besteok ikusten duzu, partekatzen ari zara, bai, besteok ikusten duzu, ez da, jarritzatean. Edo hitz egin, gaur hitz egin aldo zuen. Besteok ikusten duzu, partekatzen dudana, suposatzen da aurkezten ari naizela. Ezen arazorik egon behar. Saltu berriro, a ber. Saltu berriro, a ber, Izango da... Venga, a ber, nengoen. Arazoren baldin badaukazu hitz egin, Entzungo dizuet, suposatzen dut entzungo dizuela, Eta, bueno, eta arazorik gabe. Venga, bueno, genden hemen. Hori, txuz, eta... Ondo, mesede volumena... Gera batean, izango diezue. Hori, ondo dagoenaren aurrean jartzen dugu asterizko bat. Ditugun aukerak, edo eman nahi dizkigun aukerak, barra batekin banandurik, eta ondo dagoenaren aurrean asterizko bat. Vale? Venga, entzun eta aukeratu. Venga, hemen, egin alduguna da, haiek entzuten dute soinu bat, eta aukeratu behar dute orduan zein dagoen ondo, bale? Soinua egiteko, egin behar duguna da, idatzi listen, bi., eta gure, eta hitza, bale? Hitza idatzita, idatzita. Eta gero, hemen erantzunona aukeratzeko, noski hemen egongo dira, irudi batzuk aukeratzeko erantzunona, hori erabiliko dugu, aurretik erabili duguna.
yes, no. Ondo dagoenaren gainean edo txarto dagoenaren gainean. Vale. Esan falta den hitza, hemen adibidez da egiteko, euskaraz eta dira hori, baina gazteleraz bai, edo ingelesez. Utzi aldugu, jariketa da, esaldi bat, uzten dugu leku bat, eta ikasleek esan behar dute hitza, bale? Falta den hitza. Orduan horretarako, idatzi behar dugu, speak eta hitza, bale? Venga, YouTube bideoa, bakarrik egiten dugu laukitxo bat, kopiatzen dugu YouTubeko elbidea eta laukitxo horrean itxatzi. Barruan, itxatzi YouTubeko elbidea. Soinu bat jartzeko, jarri behar dugu play MP3, 2 puntu, eta gero zango digu programak non bilatu artxibo hori. Normalean izango dugu ordenagailuan, jartzen dugunean play MP3 2 puntu, agritzen da gehiotxo bat, aukeratzeko soinua eta jazta. Vale? Web esteka bat txertatzeko, berdin egiten dugu laukitxo bat, eta itxasten dugu barruan elbidea. Kopiatzen dugu eta itxasten dugu barruan. Vale? Edo haiek idazteko nahi dutena, uzten dugu zuriz, eta haiek idatziko dute, adibidez, deskribapen bat egiteko dorolakorik. Vale? Hori dira dauden ariketak, eta orduan, hasiko gara ja pizka bat LiveWorksiten sartzen, erregistraturik ez bazaudete, eta lan egiten, bale? Venga. Jartzen baduzu LiveWorksit, bilatzailean, goian, joango zarete LiveWorksit horria, bale? Ni banagoia, LiveWorksit horrian. Agritzen bazaizue ingelesez, normalean hasieran agritzen da ingelesez, bazakatu espainol eta egiten. Eta orduan, gazteleraz izango duzue. Venga. Denok baldin bazaudete hor, egingo dugun lehenengo gauza izango da erregistratzea. Ni erregistraturik nago, baina zuekin jarraitzeko pausoak, zabaldu dut beste kontu bat, desberdina, kontu honetan ez daukat eginda erregistroa, eta orduan egingo dugu erregistroa danok batera, bale? Venga, orduan joango gara, Acesa profesores, erregistraturik baldin bazaudete, ja jarri hemen zuzen, eta erregistraturik ez bazaudete, esan registrat. Vale? Eta hemen, venga, bazaudete hor, edo registraturik zaudete. Vale. Eta hor, joan betetzen erregistroa egitekoa, ezta? Betikoa da. Zein den el usuario eta vale? Joan betetzen, bazaiz bat, gero sartzeko, gero erabiltzeko, berriro pasaitza badazpada, e-mail, zein e-mail erabiltzen ari zareten, e-mail hau importantea baita ere gauza baterako, Gero, zuen gelak hartzeko, erabili hemen beti, eskola erabiltzen duzuen e-maila. Gero berak bilatuko ditu hor zuzen, zure Classroom gelak. Vale, txertatzen dugunean zehozai Classroom. Orduan hor, importantea erabiltzea, benetan, erabiliko duzuen edo lanerako, erabiliko duzuen e-maila, vale? Hori zu jakin behar duzuen hor sortu dituzun gelak, zen korreorekin. Zuk, Classroomen sartzeko sartu behar zara Googleeko kontu batekin, eta sortu gelak. Orduan, horiek dira, erabilia dituzunak orain edo korre hori, bale? Venga, zein da galdera? LiveWorksitek gero esango diogu, mándame esta ficha Classroom, eta joango da al Classroom del correo que yo le he puesto ahí. Vale? Eta gehituko ditu gela horiek. Venga, no soy un robot, he leído acepto, eta registras. Vale, venga. Begiratu behar dugu e-mailean, bidali digutelako, hori beti egiten da, normalean, hori ziurtatzeko erregistroa. Begiratuko dugu Gmailen, eta hor dago, bienvenida a LiveWorksit, eta aktibatu kuenta. Sakatzen dugu
esteka horretan, eta aktibatzen dugu kontua, bale? Venga, jazta, banago ja kontua aktibaturik, zukoratzen dut, orduan, sartu behar naiz, jarri dudan, erabiltzailearekin eta pasaitzarekin, hau bakarri da lehenengo aldiz, orduan, lasai, bale? Eta pasaitza. Erabiltzailea, izen bat, jazta. Izen bat. Gauza bada erabiltzailea eta beste bat, korreoa. Leku askotan erabiltzen da berdina. Bai, jazta. Zure izena gogoratzeko, ondo, eta jazta. Nola ez. Jose Frogak. Vale, ia da bien, ez dakite, bada idatzi dut, txarto. Jose Floga, bai. Vale, nahi duzuna. Bai, nahi duzuna. Errez. A ber, paseitzekin kontuz, nik erabiliko nuke bat, bai, baina nik esango nuke bat, gauza importanteetarako, edo oso importanteetarako, adibidez nire korreo personalarako, edo hemengo korreorako, erabiliko nuke bat. Baina gauza goetarako, nik erabiliko nuke beti beste bat ezberdina, eta beti berdina leko guztietan. Bestela zolatzen gara paseitzekin, Hartu behar duzu ohitura bat pasaitzekin. Ni badaukate zel bat, ez dakite berrogi pasaitzekin edo. Eta azkenengo balada ja erabiltzen dut berdina. Lekua goetan behar bada zer gertatu alzaizu, nor sartuko da zure pasaitzarekin eta zer egingo dizu. Behar bada gauza askorik ez. Orduan merezi du, ez gaitza denbora horretan. Bueno, venga, bagaude barruan, venga, egiten ezareten erregistroa. Venga, ez dakit nola gongo zareten besteak. Oso zaila da benetan kontrolatzea horrela, nola egongo zareten besteak, batzuk behar bada ja erregistroa eginda zeukaten. Bueno, ez da eginen jarri dut Jose Frogak, horregatik ezin sartu, baina bueno. Vale. Batzuk orduan egongo zarete behar bada ja sartu eta erregistroa eginda beste egun batean, eta lana eginda, vale? Eta beste batzuk oraindik egiten. Orduan batzuetan, eta hori kontutan hartu zuek ere ikasleekin, horrelako egoeran. Oso zaila egiten zaigu kontrolatzea nola dauden beste aldean. Nik batzuetan esaten dut, eta behar bada konbenida, baina noski zaila, izan behar genukela bi ordenagailu. Batean, pantalla konferentziarekin, aktibaturik webkamera guztiak, jendeari aurpegia ikusteko, edo bere RSAak ikusteko eta bar, eta gero beste pantalla batean, aurkezten duzuna, edo egiten duzun lana. Baina noski, horrek implikatzen du bi ordenagailu, baina eske era bakarra da pizka bat kontaktua izateko besteekin. Bestela egon behar zara denbora osoan, bueltatzen ona, ikusi aurpegiak, bueltatu lanera, eta zolatzen zara, bale? Venga, da, joango gara horrelatzen, venga. Bueno, venga, joango gara pizkatxo bat aurrera, bale? Bestela, biak ikusteko ez dugu izango azti. Venga, bueno, hasiko gara ja. Hemen badaukat Jose Frogak menu txiki bat, mis fichas, mis alumnos, mis cuadernos, sortu aldira kuadernoak eta gai bakoitzerako, matematika, euskera eta bar, eta hor gorde fichas, bale? Eta hori errezala bakarri da mis cuadernos, nik hemen ez dut izango ezer, baina jazta. Crea un nuevo cuaderno, jartzen diot izenburu bat, eta crear nuevo cuaderno, bale? Jartzen diot izenburu bat hor, eta crear nuevo cuaderno, eta jazta. Gero, fitxak sortzen ditudanean, joango naiz gehitzen kuaderno desberdinetan, bale? Venga, hemen mis fichas favoritas, gordetzen baditut hortik gustatzen zaizkidanak edo, eta gero bestea oso eskezigo, notifikaziones eta bar, bueno, ezer, bale? Venga, joango gara zuzen a crear fichas interactivas.
Bideoa oso ondo dago, bideoan dago gutxo gora bera nik aurkeztu dudana hasieran. Nola egiten den, ariketa bakoitza, mota bakoitza. Venga, basiko gara egiten fitxa bat. Venga, empezar. Eta hor bai ja, bakoitzak baldin badauka bere fitxa prest, hori da ego behar duena. Bestela, erabilinik utxitakoak hor, bale? Beitu, onartzen duena, onartzen du PDF, JPG edo PNG. JPG eta PNG dira irudiak eta PDF, badakigu zer den. Irudi bat da, baina beste motan txekoa edo, momentu batean, bale? Hemen bakarrik beste gauza bat, niri gertatzen zaidana. Ni gotzen ari naiz egiten ditudan fitxak JPG-en. Erabiltzen dudalako programa bat montatzeko nahiko ondo egiten dituenak eta gero JPG-en gordetzen ditu. Gero, hemen agertzen da aukera bat deskargatzeko fitxa en PDF, edozein fitxa deskargatzeko en PDF. JPG-ak ez ditu deskargatzen. Orduan, nik orain egin dudana besteek ezin dute deskargatu. Egiten badugu PDF-en, besteek ere deskargatu duko dute fitxa hori. Orduan momentu batean partekatzeko jendearekin hobe PDF-en, bale? Ni hasiko nahi da PDF-en egiten, aukera emateko edon hori, baita ere fitxa hori jaisteko, eta egiteko ariketa bestera batean, adibidez edo desberdina, bale? Venga, aurrera. Joaten ez azpiro, pizka bat denbora emateko, bestei, jartzeko batera. Bueno, deskargatuko dugu fitxa, nik badaukat hemen escritorioan baditut horri batzuk, eta nik aukeratuko dut adibidez lotxekoa. Hemen badaukat bat lotxeko, geziekin lotxeko, aukeratuko dut hori. Bakoitzak aukeratu nahi duena, hasiko zarete egiten fitxa eta utziko duzu ja fitxa bat eginda. Orduan aukeratu nahi duzuena. Prestatu hori baldin badaukazu fitxa bat, bera ja, erabili alduzue, aseguro honetan, ikasleekin. Venga, igo dut artxiboa, eta orduan egingo dut enviar. Bale, eta hor daukat. Ariketa zein da, lotxea, hitzak, irudiekin. Bale? Venga. Lotxekoa denez, bueno, hemen, venga, badaukagu menu txiki bat. Goian, eskerrean. Hemen daukagu fitxa editatzeko, hemen daukagu ikusteko nola doan fitxa, noizean behin joan gonez ikustera nola doan, hemen gordetzeko, hemen ezabatzeko, eta hemen ondoa aldatzeko. Batzuetan, ondo bat izan aldut, baina egun batean egiten dut aldaketa bat, eta orduan berriro igotzen dut ondoa, laukiak mantenduko dira bere lekuan, orduan aldatu ez baditut testuak eta irudiak ez da arazorik egongo, eta aldatu aldio ondoa, bale? Hobetzen badut egun batean ondoa. Bueno, hasiko gara bitatzen. Venga. Eta orduan, esan dugu lehen, lotzeko join komandoa zen. Orduan, joango nez egiten laukitxoak. Biberoian egingo dut laukitxo bat, eta idatziko dut join bipuntu bat. Ez du idazten honek, baina, plan. Kontu hemen batzuetan, baina, noiz idazten duen, orain bat. Noiz ez, batzuetan ez du ondo hartzen. Venga, join bat. Hori izango da, biberoia. Orduan jaitziko naiz biberoia arte, egingo dut beste laukitxo bat, eta jarriko diot barruan baitare, join bat. Bakoitzak, segun zein fitxa, zein motatako fitxa egiten ari den, begiratu hor aurkezpenean zein komando erabili, bale? Baina eta, hemen joan behar gara guztiekin berdin egiten, balea, hartuko dut balea, eta idatziko dut barruan, join bi.bi. Venga, eta joango naiz, balearen bila hemendik, eta jarriko dio laukitzoa, eta join bi. Venga, jarri dut, venga, teklatu txikiarekin, ez dakit ondo noan ala ez.
Vale. Venga, jarraituko dugu besteekin berdin. 3, 4, 5, Venga, begia. Berdin. Idatziko dut join 3. Eta begia irudiari join 3. Venga, botilla izango da 4. Drag and drop. Drag 2 puntu zenbakia eta drop 2 puntu zenbakia. Vale, hau da 4. Eta orduan botilla goian zegoen 4. Drag, drop. Arkezpenean dago. Arkezpena zabaltzen baduzu, partekatutako karpetan, hor dago, bale? Venga, join 5. Batek esan aldu, zergaitik ez du egiten kopia pega eta jazta. Batzuetan oso ondo da bilerako, frogatuko dut orain. Kopiatuko dut join 5. Kopiar. Zein burua. Arinagoa da, noski. Hemen jartzen bana ez orain, eta egiten badut klik, eta egiten badut pegar, bale, jazta. Baina batzuetan ez da bilondo, Edo kostata. Hemen ere egin aldut, orain, txaron. Pegar, bitu adibidez orain zen agertzen pegar, bai, orain bai, kenduko dut 5, eta jarriko dut 6, eta jazta. Orain kopiatuko dut hau. Bale, ez du guztien kopiatzen orain. Horregatik batzuetan, arazoak daude, venga, ez du guztien kopiatzen orain. Bueno, baina, venga, aldatuko dut 5 eta 6 berriro, eta jazta. Venga, hor jarri, pegar, eta hau zen 6. Bueno, egingo dugu gauza bat, utziko dut honela, join 5. Zein galdera? Drop. Drop, P-rekin. P. D-R-O-P. Drop zertarako da? Hori, arrastra de soltar. Arrastra de soltar. Vale. Venga, utzi dut, join 5. Orduan behar hau txarto gongo da. Venga, frogatuko dut. Ahí, venga. Venga, frogatuko dut. Hemen lupa, frogatzen dugu ondo doan fitxa. Eta, esan behar zidan txarto zegoela zeo zer, baina, bueno, normalean txarto egiten badu zeo zer, txarto badago zeo zer, fitxa frogatzerakoan esaten dizu. Tu fitxa tiene errores. Niri hemen momentu batean esan behar zidan. 2 aldiz jarri dut drop 5, baina, bueno, venga, frogatuko dugu. Begia, lotzen dugu. Botilla, bueno, ziko gara. Biberoia, hasten gara, eta lotzen dugu. Gero, ikasleak ikusten dugu beto, Hemen espazio gutxiago daukagu, fitxa ikusten da oso gutxi, baina gero ikasleak ikusiko du fitxa pizka bat handiagoa. Eta ez da hainbeste mugitu beharko, bale? Venga, botilla, lehenengoarekin. Zegoen txarto, baina, bueno, utzi du 5 hori, 2 aldiz. Venga, burua, eta zaboia. Vale, bete du fitxa, terminado, eta hemen zaboia txarto zegoen txarto utzi dudalako, nota 8, vale? Ya está. Venga, orduan, ikusten badugu fitxa ondo dagoela, nik aldatuko dut zein zeigarrena, zaboiarena. Hemen zen 6. Vale? Venga, orain ja fitxa ondo baldin badago, egingo dugun izango da gorde. Venga, ez dakit nola egongo zareten, ia zuen fitxa maitu duzuen ala ez, eta horregatik zaila benetan, batzuetan feedback hau edo bueltatzea informazioa niri ailegatzea edo, batzuetan zaila. Normalean horrelako batean, ja puestos a pedir, behar bada egon beharko zen persona bat, txatean irakurtzen, zure ondoan persona bat.
txata irakurtzen, eta txatean idatzi zuek zarantza guztiak eta galdera guztiak. Eta orduan, laguntzaile hori, zure ondoan dagoena, txata irakurri eta zuri pasatu. Vale? Adibidez hemen, azten bazarete jartzen. Amaitu. Venga, nola zoazte zuek. Ai, hori indik erregistroa egiten? Ba, utzi ja erregistro. Bueno, no soy robot, eta sakatu, eta gero, onartu, eta bale, aurrera. Izan behar duzu, partekatutako karpeta. Partekatutako karpeta izan behar duzu. Bueno, a ver, egingo dugu gauza bat. Amaitzen duzu enean fitxa jarri txatean. Amaituta. Aurrera jarraitzeko pizka bat, bintzat fitxa batzuk eginda, bale? A ver, ni partekatu nuen zuekin bat karpeta bat, eta hor barruan dago, begiratu nirekin partekatutakoak. Eta hor dago dana, hori bideoak eta aurkezpena. Aurkezpen txiki hori ba... Ba, bai jaso behar izan duzu, dut, guztiekin dago partekatuta hori. Bitu hemen, el Pilar, partekatu. Bitu hemen, egon behar zarete guztiak. Dinondik, ez dakit baten batek doen egongo. Baina berdin, monoa karpetan, hemen, partekatu, hor zarete guztiak. Hor egon behar zarete guztiak. Vale? Venga. ¿Aurkitu duzuen? Vale, ya está, venga, orain joan behar zara. Pero Gmaila mensua ez dut jaso. Vale, joan Gmailera, jasoko duzu. Sakatu hemen bihurgune horretan, gezian. Goiko gezian. Horretan, goiko gezia horretan. Venga, hor, bai. Kargatu berri horria, jaso behar duzu. Hor dago ya, vale. Venga. Bueno. Venga. Itxarako dugu 2 edo 3 minutu gehiago, denbora emateko hori pizta. Venga, ya está. Para joan a César Profesores eta jarri datuak, zure datuak. Eta jarri gero recordarme eta jarria bara ez duzu egin behar berriro. Bueno, babitu, zenbat lezatzen den fitxa bat egiten, Noski, fitxa prestatzeko, ondoa prestatzeko, bai, behar bada, egin nahi badugu pizka bat erakargarria, pizka bat polita edo, behar bada bai, denbora gehiago. Baina fitxa montatzeko, ezerrez. Egiten badugu, liburu batetik hartu fitxa. Eskaneatu PDF moduan, jazta. Gero 5 minutu. Montatzeko fitxa. Vale? Venga. Egin hori. Nik fitxa bat daukar nire unitatean, drivean. Bai. Zer egin dezaket orain, eta PDF da. Orduan hartu behar duzule, krea fitxa interaktiba. Eta empezar. Baina orain noski bilatu behar duzu fitxa hori. Seleccionar archivo. Driven baldin badaukazu, ez. Driven baldin badaukazu, ez. Izan behar duzu ordenagailuan, bale? Escritorial. Ordenagailuan, diska gogorrean. Gauza bat honekin, venga. Amaitzen duzuen bitartean. Ez dakit,
zuek drive, ez dakit zuekin ikusi nuen drive pasain urtean, bai, batzuekin bai. Bueno, drive ikastaroa ematen dudanean beti esaten dut, dagoela funtzio bat drive barruan, eta da deskargatzea drive file stream, vale? Drive file stream. Drive file stream aurkitzen duzuen drive, joaten bazaretea hor dagoen tuerkan, driveen, vale? Bitu, ni baldin banoa drivera, bitu, begiratu hona, zuri gertatu zaizu, eta importantea da, Bitu, ni baldin banago driveen, venga, driveen baldin banago, badago aukera bat hemen, tuerka horretan, hemen, badago aukera bat dena eskuratu ordenagailurako drive. Gaztelera bada agertuko da descargar drive file stream o drive para el ordenador, ¿vale? Zer egiten du horrek? Ni badaukat hemen eginda, nire ordenagailuan kontu batekin. Beitu, zabaltzen badut Windows Exploredorea, beti erabiltzen duguna bilatzeko ordenagailuan, drive file stream horrek egiten dizuna da unitate bat berria, Google Drive. Eta hor bertan, badaukat dana, mi unidad, unidades compartidas, eta bat. Zer egin aldut? Hemengo dokumentuak hartu, kopiatu, pipipin, banoa unidades compartidas, banoa mi unidad, o aminidad, eta itxasten du nahi dudan lekuan. Ez nahi sartu behar Driven. Hemendik bertatik egiten dut. Eta hemen dago nire Drive osoa. Eta hemendik kudeatu aldut problemari gabe. Noski, gainera hemen, orain, nik egiten badut fitxa berri bat, venga, joango naiz beste, joango naiz, trikitin, venga, ez du galdu nahi fitxa amaitzeko egiten, orduan joango naiz beste leku batetara, bale? Pipipipin, honetara. Nik orain egiten badut una ficha nueva, empezar, egiten badut seleccionar archivo, badaukat hor baita del Drive. Orduan bitu, badaukat hor bertan baita ere eskura Drive, zuk adibidez ez daukazu. Eta orduan dan izan behar ordenagailuan. Orduan horrek egiten duena da, izatea beti eskura, edozein kasutan orain bezalako kasu batean, badaukat eskura nire ordenagailua, dizka gogorra, eta Drive zuzen hor. Driveen baldin badaukat fitxa bat ekarri aldut. Baina hori egin ez badut, lo del Drive file stream, ez. Eta gainera hemendik kudeatzea el Drive, hemendik bertatik ezi kopio, pego los archivos y no sé qué, es que, primeran, ¿vale? Driveen ezartzeko zertarako. Venga, ja, bueltatuko gara. Espero dut fitxa batzuk egin dagotea. Bueno, egin dugu fitxa, publikatu behar dugu fitxa, ¿vale? Publikatu behar dugu. Eta publikatzeko, erdiko ikonoa. Hemengoa, guardar. Venga. Eta lehengoa, quiero compartir o no? Behar momentu batean, amaiturik ez badago fitxa, jarri ez. Gero bestela gertatzen da gauza bat. Fitxa batzuk, ikuste ditugu amaitu gabe. Eta sakatzen dugu fitxa batean, amaitu gabe dago. Behar jarraituko duelako momentu batean. Fitxa amaiturik ez badago, hobeto aukeratu hau. Gero, aldatuko duzue, eta era bai, amaitu dagoenean, si quiero compartir. Vale? Venga, eskatuko dizkigu, datu batzuk, eta joango gara betetzen. Titulo, adibidez, bikoteak egin. Vale? Idioma, euskera. Hora gaitzen da euskera, aukeratu euskera. Venga. Asignatura, ez dakitzen den euskera, eta jazta. Venga, diripin, euskera. Venga, kurso nivel, zein mailetarako dagoen eginda, jarriko dugu ala, bigarren maila, vale? Hau, erregistrao importantea, gero, gaika bilatzeko fitxa, besteek, vale? Edo guk aurkitzeko fitxak. Hizkuntza eta ez dakizen jarriko dugun hemen, tema principal edo, vale? Otros contenidos, jarri nero duzu, jarri. Edad, 6 urtetik, 8 urtetara, ala, venga. Deskripzioan zer egin behar den. Bikoteak egin, edo horrelako hori, vale? Edo deskripzio bat, jakiteko zer egin behar den.
Eta ¿quieres compartir el documento en PDF? Lehen esaten nuena, deskargatzeko beste batek dokumentua ez fitxa, Eta permitir insertar en otras webs? Sí. Venga, guardar. Gordetzen dugu, eta ya está. Egin da daukago fitxa. Orain, agertzen zaigu, edo abrir fitxa, edo añadir a mis cuadernos. Venga, egingo dugu ja ikusteko añadir a mis cuadernos, jarri aldugu baitare site batean, edo blog batean, edo blakorik, zein kuadernotan, ba hori daukadan bakarra, de hori, mantener oculta, ba ez, vale, venga, vale, añadir la ficha de los cuadernos seleccionados, ya está, vale, eta gero hemen agertzen zait, editar mis cuadernos o volver a la página principal, ba bueno, ikusiko ditut nire kuadernoak ikusteagatik, vale, hor dago nire kuadernoa, sakatzen badu gainean, agertzen zaizki dauden fitxak, eta hemendik egin aldut, eliminar, ocultar, editar berriro lan egiteko berarekin, añadir otro cuaderno, edo previsualizar, ¿vale? Edo asignar como tarea. Momentu batea ja, hemendik egin aldugu baitare, bidaltzea Classroomera, ¿vale? Baina, venga, joango gara beste leku batetik. Joango gara gure perfilera, Jose Frogak, eta mis fichas. Venga, hau egin aldugu ja dosin fitxarekin egingo duguna. Eta egingo duguna izango da, bidaltzea Classroomera, zuzen fitxa hori. Ni badaukat egin da fitxa, eta bidaliko dut Classroomera ikasleentzat. Sakatzen dut fitxa gainean, venga, eta hemen agertzen zait, fitxa eta goiko menua. Berri gaina de mis cuadernos, insertar en un blog. Insertar en el blog izango da, en el site, kopiatzen da link bat, eta gero itxasten da edozi bezita, ¿vale? Erreza da baita, legana, bueno. Venga, compartir por WhatsApp. Ahí, compartir por WhatsApp, se dice. Babito, bien alda baita. Venga, añadir a Google Classroom. Eta zuzen agertuko zaigu, hemen, gela aukeratzeko. Venga, hor dago, partekatu Classroom zerbitzuan, eta hautatu ikasgela. Nik hemen daukat, gela batzuk, eta egin nuen bat, ba, hau egiteko, justu. Agatxo sortu nuen, gela bat, izen honekin, orainan egiteko. Venga, puzzle gelan, bakotxak ikusiko du zein geletan publikatu, aukeratu ekintza, zer izango da, lan bat, galdera bat, marteiara, kasu honetan, lan bat izango da. Ikasleek egin behar duten lan bat. Venga, jarraitu. Eta agertzen zaigu ja, gogoratu, Classroomen, agertzen zen, vale? Ba, betetzeko fitxa lan bat egiten dugunean. Ba, izena jarriko diogu, ara lotu, edozein izen, eta joango gara hori, betikoa, argibideak, zein geletan jarri, ikasle guztientzat, puntuak jarriko dugu 10 bakarrik. Venga, 10 puntu, epe mugarik gabekoa, ala gaia. Gaia, nik ez daukat sortuta gaia, sortuko dut bat orain eta jazta. Euskera. Baina hau da, hor erabiltzen genuen lehioa, ba, gauza guztiak egiteko, bale? Zerbaitik ezin ez dituzten sortzen. Zer falta da, zerbaitik ez dituzten sortzen, lana. Ba, eta, normala ez dit usten sortzen lana, bale? Joder, zerbaitik ez dit usten. Ba, ez dituzten sortzen, eta ez da, ez eta
Orain bai, betxu. Gauza raroa gertatzen dira beti, Lehen ez dit utzi, hemen ez dit utzi sortzen lana, eta orain hemen bai. Bale? Batzuetan gertatzen dira gauza raroa. Venga, bale, sortu lana. Bale, eta lana ja sortuta dago, bale? Ikasgelan argitaratu duzu. Ikusi alduzu, nola dagoen jagelan, argitaratuta. Lana. Bale, hor dago, gozio frogak, erabiltzaileak, lan berria, argitaratu du. RRR. Bueno, uste dut hemen daukadala ikasle bat, ikasle 0 bat, bale? Venga, hemen jarri dituen ikasle batzuk froga egiteko, joango naiz beste nabigatzailera, eta hemen dago ikasle hori, ikasle 0 bat, oraindik ez du onartu gelan sartzeko gonbidapena, baina bueno, onartuko dut orain. Eta orduan ikasle 0 batek egingo du ariketa hori, bale? Ikusi nahi dut nola egiten duen ikasleak gauza bategatik. Gauza importante bat, bale? Laigorzitek ez digu ematen emaitza zuzen. Ikasleak egiten badu eta lortzen badu 10 bat, gero ez zaigu agertuko 10 hori, bale? Hori ez du egiten. Ez digu ematen nota. Orduan gu jakiteko ikaslearen nota, ikasleak egin behar du pauso txiki bat, Eta hori behar bai, azaldu behar diezu haiei. Erreza da eta simple, baina bueno. Venga, hemen dago ikasle 0 bat, badauka lan hori eginda, hemen dauka lana, eta ikusiko dugu, egingo dugu bertarea. Ikaslea naiz, gogoratu, ikaslea. Hemen dauka lana egiteko, hemen dauka añadido crear hori erabiliko dugu gero, eta gero, amaitzen duenean, markar como completada. Venga, ba, ikaslea badoa, eta egiten du lana. Venga, azten du, egingo dugu edozi modutan, harin, venga, bidero ja, egingo dugu baten bat ondo, bintza. Begia, burua, botilla, venga, egingo dugu pare bat ondo, bintzat, gutxinez pare bat. Venga, zaboia, hemen jarriko dugu, eta balea, hemen jarriko dugu. Venga, ikasleak egiten du terminado, eta agertzen zaio, comprobar mis respuestas o enviar las respuestas a mi profesora. Baina hemen da, nik sortu badu gela bat laigor ziten, ez aklarrun, Sortuta badaukat gela bat laigor ziten, hau erabiliko dut. Bestela ez. Venga, comprobar mis respuestas. Eta hemen ateratzen zaio hori, 10-3. Egin duela ondo. Bale? 10-3. Ba, orain, hau da egin behar duena ikasleak, Guri edo gu jasotzeko nota hori, Hemendik aurrera, egin behar duen gauza bakarra da, mierda gauza bat. Egin dut honekin eta, a ber, ja, usten didan honekin egiten, Firefox. Bueno, vale. Saiatuko naiz. Bai, eske Firefoxek ez du ematen aukera. Egin behar duena da, Joan, imprimatzera fitxa. Orduan badoa Firefox menura eta imprimatzen du fitxa. Egin aldu beste gauza bat, imprimir pantalla, Word batean itzatzi eta niri bidali. Baina pauso gehiago dira. Hemen, nik uste dut hobetela imprimatzea fitxa, baina honek, Firefoxek, ez du usten imprimatzen a PDF, bale? Beitu, hemen agertzen dira bi aukera, baina ez da agertzen PDF. Chromeek bai usten du PDF egiten. Ia zabaltzen dudan bat. Vale. Egiten badut hemen, itxasten badut helbidea, ez dakit ailegatuko den. Vale. Orduan, esan behar diegu, ikaslei egiteko beti, PDF-en. Eta suposatu, amaitzen dutenean, egiten dute imprimir,
kromerekin egiteko esan behar diego beti. Orduan ikasleak egiten du imprimir eta bitu hemen agritzen da guardar como PDF. Vale? Orduan hori da egin behar duena ikasleak amaitzen duenean fitxa. Egiten du guardar, gordetzen du escritorioan argi jakiteko non dagoen, vale? Ejercicio interaktibo de bikoteak, vale, guardar. Eta orduan ikasleak amaitzen duenean lana, hemen amaitu du lana, bueltatzen da bere lanera, eta bueltatu baino lehen, añadir, archivo, badoa escritoriora, vale, vale, badoa escritoriora, eta hartzen du. Venga, zen, archivo, acrobat, ejercicio de bikoteak egin, ya está. Gehitzen du lanean, eta gu jasoko dugu, notarekin. Vale? Egin alda horrela, orduan esan behar diego ikaslei beti egiteko kromerekin, egin alda horrela edo imprimir pantalla botoia, baina gero zabaldu behar duzu Word bat edo horrelakorik, hori txatxi irudia eta Word hori gero niri bidali. Vale? Hori ikusi zer, behar bada ikasleentzat, zer izan alden, errezagoa edo, vale? Venga, orain denago, berriro irakasle moduan, banoa RR lanera, batek entregatu dit, eta orain bai, entregatuko agertzen da artxibo bat, PDF hori, eta PDF horretan, badaukaia ikusi aldut, nola egin duen ariketa, bale? Jaizen banai, bueno, ez dut ikusten egiteko beste erabatean, eta? Baina hemen ikusiko nuke ja, nola egin duen berak, eta bere nota goian, bale? Ez eta gertzen egin duelako hori, Firefox kanpoan eta ariketaren kanpoan, ez da? Beste alde batetik. Baina historia da, berak bidaltzen badua amaitu bezain dazte PDF moduan, nik horrela ikusiko du. Bale? Bueno, eta Lightboard ziten, bada ja, askoz gehiagorik ez dago, hori, fitxak nola egin, eta gero, klarunera eraman, eta ikasleari esan, kontutan hartzeko, haizu egin Chrome erabiliz, gero imprimatzeko en PDF, eta nire bidaltzeko PDF hori, bale? Noski, gero ja hemen, behin ikusita, jarriko dio nota, eta dakizer, eta ja, hori, bale? Klarunen ikusten genuen moduan. Bale, ez dakite fitxa egin duzuen, edo behintzat zeo zer lortu, fitxa bat egin baduzue, hori egongo daia guztion eskura, eta bueno, eta zeo zer ja erabiltzeko ikasleekin, bale? Venga, saltuko gara ebe punderekin, bale, hemen ez dago askorik gehiago, Hemen da pizka bat ikustea baita azteatzea, dauden fitxak eta bar, ditugun fitxa guztiak eskura edo, bale? Hala, dut kargatu nahi. Eta hemen, historia da azteatzea, ikustea, ez dagoen eginda, nola dagoen eginda, eta bar. Bai gauza importante bat, bakarrik bat amaitzeko, a ber. Oso importantea da hemen, fitxak egiterakoan, pizka bat, bueno, imaginazioa, Nik hemen adibidez jarri dizuet fitxa bat, edo jarri du fitxa bat, ikusteko zein lan mota desberdinak dauden fitxa batean. Gainera fitxa bat, ez da zergaitik izan behar bakarrik horri batekoa, izan aldira gehiago, bale? Baina, gero, zein motateko ariketa planteatzen ditugun, importantea da, bale? Bitu, adibidez, hemen, eskutzei coloca el nombre del color. Bitu, eskutza, Sakatzen du, entzuten du, eta gero arrastratzen du. Bi ariketa dira batera, entzuteko eta arrastratzekoa. Orduan, nola montatzen dugun gero fitxa bat, segun, bueno, zein esperientzia daukagun, edo, hori, hartzen dugunean pizka bat trebetasuna, importantea. Hemen berdin encaja la figura geométrica donde corresponde, ¿vale? Orduan,
badaude ariketa mota desberdin batzuk, arrastratu txikia handia, eta importantzia da beti, erabiltzea pizka baita ere, irudimena, planteatzeko fitxa mota desberdinak, hau jarritu adibide moduan, bitu, mota pilo desberdinak dagoelako. Soinuak erabiliz, arrastratzekoak, betetzekoak, eta ez dakizen, bale? Hori, importantzia beti. Zer erabilera egiten dugun, eta zer erabiltzen dugun. Venga, edepuzle. Edepuzle baita ere, oso ondo, pizka bat beste interakzio bat egiten duelako. Bideo bat ikusi, eta galderak erantzun bitartean. Venga, berdin, egingo dugu lehenengoz erregistroa. Edepuzle. Jartzen baduzue, edepuzle, bizetarekin, joango zarete horri da. Hemen berdin egingo dugu erregistroa hasieran, eta hemen berdin egin ditugu gelak, hemen bertan, baina ditugu egingo. Bidaliko dugu, baita ere, Classroomera, egiten dugun lana, bale? Venga, login, sakatuko dugu erregistroa eginda badaukagu, baina eginda ez badaukagu, Synap. Eta hemen izango diogu, irakaslea garela. Bale? Aina teacher. Eta honek dauka abantaila bat. Googleekin logeatu algara. Eta Googleekin logatzen bagara, logeatuko gara ja kontu horrekin, beti erabiltzen dudan kontuarekin eskoladan egiteko. Bale? Venga, egin aldugu erregistroa haiekin, baina normalean egiten badu Googleekin, pauso batzu ja aurreratu ditugu. Venga, orduan, Googleekin logeatuko gara, ziurtatu erabiltzen ari zarela beti erabiltzen duzun kontua, eskolakoa edo lan egiteko erabiltzen duzun kontua, eta jazta, Jose Frogak. Venga, eskatzen digu, beterik agertzen da ja, Jose Froga, josefrogak@algunozerala.net, password jartzen du opcional, baina, bada espada jarriko diot. Vale? Eta, agri, baitikoa, hori betikoa, venga, eta, hemen da bidaltzeko informazioa, nahi baduzue, klikatu, ala ez. Venga, jazta, gorde nahi duzu, SR, pin, jazta, vale? Hemen agertzen da orain, zure eskola jartzeko. Baina nik egiten dudara da pizka bat asmatu. Hor behar bada eskola erregistraturi baldin badago aurkituko duzu. Baina bestela, momentu batean asmatzen da. Nik hemen jarriko dut berritzegune, bale? Beto agertzen dira berritzegune batzuk, nirean ez eta egin egun batean ez dakiz zergaitik ez den agertzen, bale? Orduan, momentu batean ikusten baduzue ez dela agertzen, aukeratzen duzue edozeina, bale? Aukeratzen duzue adibidez, ala, iez berri, ala, kontinuen. Zein mailetan zauden, hemen baita ere aukeratu alduzu edozeina, berdin da, eta zertan dedikatzen zaren. Arte, computer, berdin da, hau gero ez du kontutan hartuko. Venga, start. Venga, eta ja gaude. Sartuta, bale? Eta simplea lehioa, eta menua. Sartzen garenean, ez baina egitakit guztiak egongo zanete sartuta. Txarango dugu berriro pizka bat, bale? Venga. Erregistro horretan, nik ez dakiz zergatik eskatzen dituen gelak, gero batzuetan agertzen da baita ere, zen herritan zaude, eta zen zara idazten Barakaldo, eta ez da agertzen Barakaldo. Barcelona agertzen da, aukeratzen duzu Barcelona, eta Quito, berdin da. Hori azken finean, gero, gelak sortzen ez bai ikuzu, eta ez zela hori egiten ez baduzu, berdin da, no zaude, bale? Venga, sartuta baldin gaude. Ezkerrean, badaukago menu txiki bat, sarrera, kurrikulum, iez berriz bigarren, behitu, hemen agertuko dira, iez berriz bigarren horretan daukaten lana.
baina da, ez da. Venga, eta importante da, my content. Zer daukat nik egin da hor. Orain noski, ez daukat ez egin da. Hasiko naiz, eta bideo bat egingo dut. Orduan, egingo dut add content, eta hemen daukago bi aukera. Kreatea bideo edo uploada. Uploada bideo izango da, igotzea ordenagailutik, bale? Nik orain egingo dut bat YouTubetik, eta orduan, egingo dut kreate, hemen badaude batzuk edepuzzlen egindakoak behar aukeratzeko, agertuko dira YouTubeko batzuk baita ere aukeratzeko, baina ez, niri importatzen zaidana da nirea. Nik erabiliko dut hau, badaukat hor gordeta, eta orduan egingo dut Simor, bermak, bale? Jaitiko naiz beraino, eta Simor. Eta noski, orain jaskatzen dit, zein bideo YouTubekoa. Bale, hau nahi dut. Kopiatuko dut elbidea, kopiar, joango naiz leiho horretara, eta egingo diot pegar. Bale? Eta ya está, badaukat bideoa. Venga. Badaukat bideoa. Venga. Eta badaukat bideoa editatzeko moduan. Gauza gutxi egin aldira. Eta gu bakarrik egin ditugu galderak, bale? Moztu aldugu bideoa. Momentu batean moztu behar baldin badugu, bakarrik da, kokatzea nahi dugun puntuan, apkat, agertzen da marratxo bat, eta hemen dikorain moztu aldu zatitxo bat edo horrelako, bale? Bene, baina ez dugu egingo. Egingo dugu reset. Voiceover da, momentu batean zuk saltzeko zure agotza. Bale? Komentario bat egiteko edo, saltu alduzu zure agotza. Baina, geldituko gara galderetan. Eta, 3 gauza egin alditugu galderetan, bale? Lehenengoa, multiple choice question, hori da bera gehien erabiliko duguna. Open end question, hori da egiteko galdera bat ikasleak idazteko, baina idazten badu, gero ez du zuzenduko. Gertatzen dena pizka bat formularioekin. Nik idazten badu testu bat nola zuzendu. Programak, bale? Orduan, nik erabiliko nuke beti egiteko hori, multiple choice, galderak. Venga, hasiko gara egiten. Kokatuko gara nahi dugun puntuan, suposatu, bideoko puntu honetan, egin nahi dugula lehenengo galdera. Puntu horretan. Venga. Sakatuko dugu galderetan, eta oso simple. Jarri galdera, eta galdera, ondo dago. Hor, jarriko diegu galdera, eta hemen erantzunak. Beitu, tik horiek markatzen dute zein egongo den ondo eta zein egongo den txarto. Bale? Venga, bakaso honetan, ondo dago? Bai. Hori egongo da ondo. Ez, hori egongo da txarto. Gehitu aldut gehiago. Azanote. Bale? Venga, hau da hirugarrena, ez dakit. Eta gehitu aldugu, nahi ditugunak. Bale? Normalean dago edo, bai, jazta. Ondo dagoena da hau, bai, gero aterako dira naztuik, orduan ez dago problemarik, bale? Baina aldatu aldugu baita ere hemen zein dagoen ondo. Bi hauek ondo, bale? Hemendik, markatu aldugu, zeintzuk egongo diren ondo eta zeintzuk txarto. Venga, gorde, eta jazta, bale? Gorde da galdera, behitu hemen agertu da ikur bat ja, ikono bat, esaten, hor dagoela galdera bat, baina ni joango naiz. Venga, eta hor egingo dut beste galdera bat. Berriro, beste galdera bat, bale? Hala, polita, berriro bai ala ez eta jazta. Jartzen dugu galdera, eta berriro bai, eta berriro. Eta hori, gehitu nahi badugu gehiago, hemen gehituko ditugu. Venga, egingo dugu gorde.
Venga, eta badaukagu bi galdera, ez dugu gehiagorik egingo, bale? Horrela joan gara jartzen galderak, nahi ditugun puntuetan. Bagoaz kontrolatzen bideoa, eta nahi dugun puntuan egiten dugu galdera, bale? Venga, finish. Amaitu badugu, finish. Hemen daukagu ja bideoa, hemen daude markaturik galderak, zein puntutan dauden eginda galderak, eta hemen baita ere agertzen zaigu egin ditugun galderak. 36 segundutan dago bat, minutu bat eta 21 segundutan dago beste bat. Hemen daukat berriro editatzeko eta jarraitzeko galderak egiten edo, duplikate eta delete, argi dago, eta hazin, bale, hazin, eman, eta klarrunera eraman. Orduan, hemen daukat add new class, bale? Venga, sakatuko dugu. Eta hemen daukat bi aukera. Add new class, baina bida berriro bere programan bertan egiteko gela bat, eta eroa hori ditugu egingo, edo importatu. Egingo duguna izango da, importatu gela bat. Eta nondik importatu? Klarrunetik. Bale? Venga, bidali behar dizu berriro email bat, resen email, bai. Venga, bidali behar dizu mezu bat, joan behar dugu orduan Gmailera, eta mezu hori jaso. Beti eskatzen du noski, ziurtatzeko egiten ari karea, ondo, bale? Bada espada, eman diotor reset email, harin joateagatik, eta hori da, jaso ez baduzu, berriro bidaltzeko. Venga, manoa korreora eta hor dago. Verify your email address. Vale, verify. Vale. Eta, get started. Hori bakarrik eskatuko dizu noski baita ere lehengo aldiz, verifikatzea. Bai, gero ja, horrengoetan ja ezerrez, bale? Ordua, lehengo aldiz denez, betu. Berriro, bueltatu nau, lehenengo horrira. Sakatuko dut bideoan berriro, eta berriro egingo diot lo de lazi, bale? Baina hau bakarrik lehengo aldiz, Venga, hemen, app berria, importatu, orain bai joango naiz klarrunera, eta orain bai izango dio que le dé permiso para que entre a mis clases y demás, ¿vale? Continúe. Eta, venga. Berriro da bada zelten dit, lehenengoz baimena eskatu. Vale. Baimenak eskatzen bakarrik egiten du lehenengo aldiz. Orduan behar bada bi edo aldiz egin behar badi baduzue, izango da bakarrik orain, Venga, berriro, kontua, zein kontutik hartuko dituen gelak. Venga, berriro, permitir, baimenak edo, eta jazta hor nago, bale? Urrengoetan zuzen joango zarete ona. Lehenengo aldiz bakarrik eskatzen duen beste gauza. Venga, zede aukeratu gela, ez depuldelako gela. Hemen importatu alitugu gela guztiak, momentu batean. Eta ja izango ditugu gordeta. Venga, orduan, asignatuko dut lana ere puzzlerako gelara. Hemen, post on Google Classroom ja sakatzen badugu on zuzen egingo du. Baina, egingo dugu hemendik hasi. Behar da, pizka bat argiago ikusten delako, ezta? Hemen, post on Google Classroom. Jazta. Jarriko duten Google Classroom. Esaten dit, postek on Google Classroom. Jazta, badaukato. Venga, gela horretan, ikasle 0 bat hori dagoenez, joango naiz ikasle 0 bat kontura, eta ikusiko dut, ia, lan hori hor dagoen jarrita ja. Vale, hor daukat. Animalia hor nodunak, badaukat Classroomen. Esaten diot bertarea,
sakatzen dut bideoan, eta jazta. Orain bai, ikasleak ikusi behar du bideo osoa. Bideo osoa ikusten ez badu, izten badu pestaina horrelakorik, nahiz eta gero lana bidali, niri behar bada ikasleari ez zaio zera geltzen, bale? Venga, orduan, ikaslea hasiko da bideoa ikusten, joango gara usten pasatzen, bale? Venga, joango gara usten pasatzen eta galderak ailegatzen direnean, joango gara egiten. Baina orain hori da, ikaslea bakarrik egon behar da bideoa ikusten, eta erantzunak egiten, bale? Venga, egingo dugu lehenengo galdera, gero utziko dugu pasatzen bideoa, 3 minutu horietan, eta bitartean aprobetxatu, zalantza bat baldin baduzu edo horrelakorik, galdetzen joateko bideoa ikusten dugun bitartean, bale? Beti urbiltzen ari da, konpon, jazta, hor dago galdera. Ondo dago? Bai. Bale? Submit, eta hor agertzen zaio, ondo dagoen ala ez. Eta horren badauka, bi aukera. Reward berriro ikusi txartu egin badu, edo kontinue. Vale? Txartu egiten badu, egingo du reward, ikusiko du berriro, eta berriro emango dio aukera erantzuteko. Vale? Venga, jarraituko du ikusten, eta galdera guztiak egiten. Venga, 3 minutu dira, bitartean planteatu alduzu galderaren bat edo zalantzaren bat. Konferentzian zaudetena baitare, zabaldu nahi baduzue mikrofonoa, eta galdera egin, bale? Bi programa hauek daukatena, plataforma hauek daukatena da, hori, nola integratzen diren Classroomen, ezta? Badaukagu zuzen, Classroomen editatzeko, venga, bigarren galdera dago hor ja, horren egingo dugu txarto, submit, agertzen da txarto dagoela, eta normala ikasleak egin beharko zuena zen berriro ikusi, bale? Eta gero galdera egin berriro, baina, bueno, galtzeko denbora, jarraituko dugu aurrera. Bueno, hori, integratzen badira Classroomen, zuzen, baditugu lanak, hor eginda, eta zuzen, hau ikadibide zuzen duta eta lana. Bestearekin, Lightworksitekin, trukotxo hori ikasleari esan zabaltzeko Chromerekin, amaitzen duenean inprimatzeko eta bidaltzeko artxibo hori. Baina ikasleek horrekin ez daukat arazorik, amatzen dute momentu batean, eta ez dute inolako arazorik. Vale? Hemen berdin bideoak, horrelako lanak, oso proposak, baina zaiatu beti oso luzeak ez egiten, Adibidez, hori 3 minutu, bale, ondo, 3-5 minutu, egiteko, material baten arkezpena, eta galdera batxo tartekaturik, ondo dago, bale? Venga, utziko dugu amaitzen, eta ikusiko dugu gero bueltatzen duenean, baita ere, nola jasotzen duen irakasleak, Classroomen. Nahirak ikuste dut, biak oso simpleak, bitu bideoarena, zerreza den hartuta, montaje txiki hori egitea, eta aurrera egitea. Momentu batean, egin alduen ikaslea da ateratzea hortik, ez ikustea bideoa, hor dago orain izabalik, baina bitu. Batzuetan gelditzen da bideoa. Ikusten badu atera zaira pestaina horretatik, bideoa gelditzen da. Jarraitzen du denbora berean, ikusten duzuen. 3:36, 3:36. Bale? Detektatzen du pizka bat ateratzen den pestainatik, eta orduan horregatik behartzen du ikaslea egiten, bale? Bueno, baitu du,
zorrezultz, eta hemen ikusten du berak bere nota, bale? Bat egin du ondo, bat txarto, 150. Bueltatzen da, ikaslea bueltatzen da lanera, eta orduan bai, markatzen du como completada. Eta bidaltzen du. Vale? Venga, bidali du lana ja, orduan joango naiz, irakasle moduan, pipipin, venga non nengoen, hemen ja pizka bat galduta, a ver, Jose Froga kontuan, vale, ematen du atera naizela, bai, momenturen batean, atera naiz larrunetik, vale, venga. Venga, hor nago, irakasle moduan, bale? Puzlerako gelan, baldin banoa ikasgelako lanera, hor daukat puzle animalia ordenadunak, eta entregatukatzakoa bat. Eta bitu, hemen bai, badaukazu ja, nota jarrita, bale? Nota jarrita. Hemen ez dugu ezer egin behar, bale? Badaukago nota jarrita hor zuzen, eta erdia, erdia. Notak noski, badoaz gordetzen, notetan edo, notetan badaukago ja hor, bale? Honena, bestearena ez noski, azkenean laibozitena ez dugu kontuatu, baina hau badagoen eginda. Vale? Bueltatzen diot lana ikasleari, vale? Eta sakatzen badugu bideoan, banago, bai. Vale. Bueno, venga, sakatzen badugu bideoan, ikusten dugu berri eta jazta. Beste ditez. Vale, ez que dakit momentu batean hemen, lekuren batean agertzen zenbat denbora egon den ikusten. Venga, itzultzen diogu, eta jazta. Nota, ikasleari, itzultzen diogu, eta jazta. Bai, bueltatu nahi zona, momentu batean, zegoelako, baina hemen sakatzen zuz ez dakit zegoen, bai, baina da bada hori, puldera baldin basoaz, zure puldera, uste dut, batean ikusi nuela, Venga, emagao, joaten banaiz nire konten, eta sakatzen badut animalia ordenadunak, ez. Bueno, bai, hemen dago, bale? Hemen dago. Jose Ferolau edo eta zer, bueno, hori izango da beste bate egin dudana. Baina, uste dut hementik agertzen zela, zenbat, denbora egon den ikasia ikusten, Edo beha bada, gela sortzen baduzu. Gela sortzen baduzu hemen bertan, bai. Baina sortzen ez baduzu. Bueno, hori bietan montatu aldira gelak, hor bertan, baina nik uste dute, noski ez duela merezi. Integratzen baditugu biak Classroomen, Classroom erabiliko dugu, hori, gune moduan, dandana izateko. Bideoa gainera hartu alditugu YouTubetik, eta bitu zerrez, hau iaia errezago. Hemen, 5-10 minututan egin daukazu baita ere lan bat, eta pizka bat ezberdina, eta oso proposa ikasle dintzat, bale? Venga, ez dakit galderaren bat izango duzuen. Bestela momentu batean, etxaron aldugu pizka bat, eta ikusi, joan nahi baduzue fitxaren bat montatzen, edo bideo batekin jolasten, saiatuko nahi zartzen ikasle moduan, baina Chromerekin ikusteko lehen nola bidali dana ikaslea, bale? PDF hori
berriro nola ikusi alduen, bale? Bai, nahi baduzue, ja, gelditzen den denborarekin, amaituko dugu 10 gutxitan edo, praktikatu nahi baduzue pizka bat, ikusiko dugu berriro orain, lo del PDF. Lo del PDF. Bai, arrastratu edo escoge del ordenador, edo de Google Drive. Bai. Driven baldin badaukazue bideoa izan behar duzue. Ordenagailuan Driven edo YouTubetik hartu. Kopiatu el bideoa eta jazta. YouTubetik hartzeko, a ver, itxi hori. Itxi, hauek, lehio hauek. Eta egin atxera hemen. Atxera, esatu atxeko. Bai, hemen egin behar duzu. Berriro, joan berriro mis contenidos. Eta hemen agregar el contenido. Hemen dokazu bi aukera. Subir da, ekartzea, Drivetik edo ordenagailutik. Baina crear, ez, atxera. Eta crear da, YouTubetik atxera. Crear da, Bai, egin crear, jaitzen zara bera, pin, bera, eta ver más. Eta orain ja, hemen, noski bilatu behar duzu lehen YouTubeen, kopiatu ezketa, eta horretza.
Bai. blokeatu dugu. Vale. Orain zer egin? Ya está, orain, bazabete ya. Pues copiar. Editar. Beste orden batean, ya está, eta hemen nahi preguntas. Eta ya está. Kokatu nahi duzun puntuan bideoan. Vale. Noski kontrolatu behar duzu, zein momentuetan egin galdera. Bai, joan, arrazatzen puntua edo... Ya está. Eta ara, momentu horretan galdera bat, venga, ya está. Pregunta, bloqueo múltiple. Bai, egin pausa zuk. Eta orain, pregunta, eta ya está. Eta planteatu galdera eta erantzunak. Simple da, bakarrik, noski, kontrolatu behar duzu zein puntutan egin galdera bakoitza, eta? Ba, gero, mugitzen puntu hori, tokatzen zara nahi duzun lekuan, eta jazta. Bai, baina, pregunta abierta, ehatxe behar du, bai. Egingo diozu galdera bat, eta berak ehatxeko du, baina orduan ja ez dizu zuzenduko, Ez dizu jasoko Classroomen, ez dizu jasoko zuzenduta, notarekin. Programak ezin du zuzendu hori. Orduan ez dizu jasoko, bueno, inolako notarik. Ez, baina zer jasoko, baina ez ditut jasoko erantzunak? Bai, zuzenduta ez. Nik erabiliko nuke bakarrik egiteko horrelako galderak, aukeratzekoak, eta jazta, eta horrela, kontrolatu nota eta kontrolatu. Eta horrein bidaltzeko... Venga, suposatu ya, bi galdera, jazta, eta? Ba, orduan, hortik izan behar duzu ya, terminar. Ez. ¿Eman duzu terminar ya? Vale, ya está, orduan asignar ya. Asignar. Venga, ahora ahí, asignar a una clase. Es, hori da una clase de él, del programa de él. Mañana es agregar eta importar. Para traer una de Classroom. Vale, de Classroom. Orain eskatuko dizu baimen guzti horiek. Vale, ez eskatu. Bidali dizu email bat, joan azemari. Bidali dizu email bat, ziurtatzeko kontu hori zuria dela. Beste batena. Orduan zabaldu Gmail. Kargatu berriro, eta bizango duzu emaila. Ya han recibidos. Vale, eta hor dago, ezta? El puzzle, verificar el email. Sakatu. Eta verifikatu. Vale, orain beste bideo edo pausa eskatuko dizu, baina ja aurrengo honetan ja ez. Venga, vale. Esan gedezarte. Eta, babitu, jazta, hala, hemen ez eskatzen gehiago hori, batzuetan eskatzen du pilo bat, baina orain ja, bai, asignatu behar duzu hori, Sakatu gainean, bideo gainean, eta berriro, hasi. Berriro? Bai, asignar. Asignar. Bai, ez que lehen, kontua eginda ez egoenez, eskatu dizu, kontua egiteko, edo ziurtatzeko. Orain ja ez dizu eskatuko. Ba, berriro, add new class, import class, berriro.
importar. Eta berriro kargu. Lehenengo aldiz eskatzen dizu, sakatu lehenengoa, onartzen duzula edo dakitzen baimenak, eta bar, onartu dituzu baimenak, ez, goikoa. Yes. Baina hau lehenengo aldiz bakarrik, onartzea eta baimenak ematea eta bar. Bai, eta orain berriro eskatzen du, 3 aldiz da. Baina bakarrik lehenengo aldiz, Venga, import class, berriro. Venga, eta berriro plazo. Baina bakarrik izango da lehenengo aldiz. Venga, bai, hori da zure kontua, ezta? Venga, jaitsi, onartu, permitir edo, eta venga, orain bai dituzu belak. Eta ja hemendik aurrera zuzen dana. Zuzen, vale? Aukeratu bela eta ya está. Bueno, venga, 5 minutos amaitzeko. Venga, a ver, ez dakit nola gongo zareten besteak. 5 minutos eta amaituko dugu. A ver, gauza bat. Hemen eratzen ari gara bideoak YouTubetik edo zuek igo. Hau, noski, puzzlerena, kombinatu alda con el Loom edo Screencastify-ekin. El Loom eta Screencastify dira pantaiak grabatzeko. Nik egiten dudana pantaian, egiten dut bideo bat horrekin. Orduan gero hartzen dut bideo hori eta planteatzen dizkide gaianak, vale? Orduan behar bada, biak kombinaturik joan behar dira. Loom oso horreza da, behar da duzu askotan edo Screencastify, eta montatzen da bideo bat momentu batean, vale? Pentsatu biak joan aldirela, vale? Elkarturik. Nik egiten dut bideoa aurkezpen batekin ikasleentzat, eta gero hartzen dut puzzle galdera horiek egiteko. Bueno, baitu hemen, egin dut ariketa bera, baina orain egin dut beste kontu batean, eta amaitu dut ariketa, bale? Orain bai daukat hemen Chromen dagoenez, badaukat aukera imprimatzeko, eta imprimatzeko en PDF, bale? Guardar como PDF, suponezen da ikaslea naizela, Lehen egin duguna. Baina Firefoxek ezun ematen aukera eta hor galdu gara pizka bat. Venga, orduan ikasle moduan egin dut, guardar como PDF, imprimir eta guardar, jazta. Gordetzen dut escritorioan, hemen aldatuko diot izena ez konfunditzeko bestearekin, jarriko dio zer, ez konfunditzeko aurreko ariketarekin. Venga, vale, guardar. Baina ezta, vale? Orain, ikasle hau bueltatu behar zen entregatzera dana, baina entregatu baino lehen, gehitzen du artxibo bat. Eta gehitzen du, igotzen du artxibo hori escritoriotik, bazeukan bikoitza izena, izango da hau, eta jazta eta gehitzen du. Amaitzen du benean igotzen, entregar. Vale? Eta entregar. Eta orain bai, baldin banoa irakasle moduan berriro, ikasgelako lanera, RR bat entregatua, eta sakatzen badut, orain bai ikusiko dut nota eta nola egin duen. Vale? Orduan ikasleak bakarrik 2 pauso hori egin behar ditu. Gorde, imprimatu PDF moduan, eta gero niri bidali. Vale? A ver, zintzakatu dut. Zintzakatu dut. Bai, hau da, Jose Fernández, vale? Sakatu dut berriro, luzatu du ateratzen, eta sakatu du berriro aurreko. Venga, hau da, VD bikoitza, eta den badagoia bai nota, nola egin duen, eta barreko. Orduan nik orain ja jarriko dio nota, ikusi dudalako, eta bueltatu. Eta jazta. Baina, hombre, egin betxira jo orain hau. Vale, jartzen dio nota, eta bueltatzen dio. Bueno, hori da guztia, gutxi gora bera, bale? Orain, importanteena, bai, fitxak sortzea,
bai, aprobetzatzea hor daudenak, eta aurrera. Bidaltzen badigute ikasleek, gero guk ezin dugu zuzendu, hor bakarrik notak ikusi, baina zuzendu ez. Bertan, bidaltzeko behiro berari? Ez. Ba, bueno, baina oso komplikatua esango litzatik. Oso komplikatua. Bale, bueno, gogoratu, pasan egunean komentatu nuen. Fitxak sortzeko, nik erabiliko nuke PowerPoint, edo horrelak hori, bale? Hobeto kontrolatzen dira irudiak eta bar. Komentatu genuen? Hobeto, Tamaina, errokatzea ondo, asko hobeto kontrolatzen da. Gorden batzuetan kostatzen zaigu, tamaina guztiak berdinak, ondo lerrokatu eta ordenatu, testuak alde batean eta irudiak beste alde batean. Hori asko hobeto kontrolatzen da PowerPointek. Jartzen dugu hori, tamaina 3 eta jazta. Vale? Eta noski berdin, hori ikusi dugu fitxa bat, zeukana 5 edo 6 folio. Hori behar bada bai egin behar da, bueno, gordekin, bale? Bestela PowerPointik hartzen duenez, filmina, banan joango da, bale? Bueno, edo izango da aukera PowerPointek gordetzeko lan osoa PDF moduan, bada, eta orduan bai da barazorik. Bai, ez da barazorik, bale? PowerPointek baldin badaukagu 3 filmina edo, imprimatzerakoan esaten diogu, imprimir todas las diapositivas, ya está. Eta imprimir a PDF edo, agertzen bada hemendik, edo bestela gorde, guardar como PDF eta ya está, vale? Bai, gordetzen badugu PDF moduan, bai, gordeko ditu, bai, filmina guztiak, bai. Bale, venga, hor utziko dugu. Orain bai, abere sortzen duzuen, edo erabiltzen duzuen, edo... Nik joango nintzateke behintzat zeo zer egiten. Berdin, pasain egunean komentatzen duena erabilkuntzari buruz. Asteburu ero bat edo. Hartzen baduzu helburu moduan, bueno, venga, behintzat gutxienez egingo dut bat astero, eta bidaliko diet asteburuan egiteko. Bueno, vale, Eta poliki, ikusi duzuenez, montatzea oso laburra. Egiten badugu kopia bat batez ere. Liburu batetik PDF edo, eskaneatu, gero montajea da 5 minututakoa. Eta bideoarena, berdin. 10 minututan edo gutxiagotan, badaukazu egin da montaje bat, bideoarekin. Vale? Venga, utziko diogu grabatzeari. Venga. Eta berriro jarriko dizuet grabaketa, vale? Jarriko dizuet karpeta horietan, gaurko grabaketa.